Arratsaldeon guztioi, gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu programatuta. Alde batetik, Sandra eta Jokin etorri dira, Kabateko Euskal Herriko Federazioko kideak dira eta kiroloni buruz hitz egitera datoz, eta bestalde, Katrin Setuen etorri da ere, Giharte enpresako kidea da eta Nafarroako ardoren ibilbideari buruz hitz egitera dator. Baina, orain beti bezala az gaitezen gaurko eguneko deukiekin. Goazen gaurko efemerideak azaltzera. Gaurko egunean, 1942an, Juan Mari Arzak euskal sukaldaria, mundu osoan ezaguna eta saritua Donostian jaio egin zen. Urte batzuk geroago, 1985 urtean, J.K. Rowling, ingeles idazle, produktora eta gidoilaria, Harry Potter, sagaren sortzailea jaio egin zen. Goazen gaurko eguneko titularrekin. Atxilotu egin dute Sanferminetan salatutako sexu erasoaren ustezko egilea. Ostegunean, abuztuak 1, aparkatzei arautua itzuliko da eta eremu urdinetan, laranjatan eta gorrietan tarifak ordaindu beharko dira. Eremu urdina ez da ordainpekoa izan azken 2 asteetan, ustelaren 15-etik. Nafarroako aldaketa klimatikoari buruzko 2018ko txostenak baieztatu du beroketa globala geldiarazteko helburu nagusia emisioen murrizketa izan behar dela. Ingurumen hezkuntzako museoak 6 eta 12 urte bitarteko haurrendako lantegiak eskainiko ditu doan, abuztuaren 20tik 30-era. Nafarroako urrezko dominarako hautagaitzak aurkezteko epea ireki da. Proposamenak urriaren 15 arte bidal daitezke. Txibite Nafarroako presidente izendatzeko saioa abuztuaren 1ean hasiko da. Kultur egitasmoaren eskutik musika, Elizondo, Gares eta Irantzuko monastirora helduko da, asteburu honetan. La Dinamo, The Electric Celtic Band eta Aranguren Ibarreko abesbatza osteguna ostirara eta larunbatean arituko dira. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren portadarekin hasiko gara. Bere titular nagusian, Javier Esparza Navarra Sumako lideraren adierazpenak ekarri dituzte azal nagusira. Txibite Navarra Sumarekin hitz egiteko garaiz dagoela adierazi izan du Esparzak. Txibiteko osatu nahi duen gobernua ezinezkoa dela ere gaineratu du portadan. Goikaldeko albistetan berriz, Osasunak Adrian López fitxatu egin du eta gaur aurkeztua izango da. Bestalde, Mulman txirrindulari Hegoafrikarrak lekun berrin irabazi du eta Europako kopan 6 atletan apar egongo direla ageri da. Argazki nagusian berriz, rokodromo baten irudia ageri da. Seme-alabekin uda pasatzea familiar laberintoa dela azaltzen du egunkariak. Beste albisteetan, Nafar enpresek 112 milioi euro aparteko orduak ordaintzeari utzi ziotela azpimarratzen du egunkariak. 2030ean, irakasleak sobran egongo direla eta garbitzaile falta egongo dela iragartzen du komunikabideak. Azkenik, kontsortzioak erdialdeko zonako uholdeagatik 2,1 milioi euro ordaindu dituela azaltzen du medioak ere. Diario Noticiaseko portada aztertuko dugu orain, bere titular nagusiak dioenez, eskuinak Nafarroa arma elektoral bihurtu du Pedro Sánchez eta Alderdi Sozialistaren kontra. UPN oposizio bezala hitz egiten ari da eta EH Bilduk gaur iragarriko du zein izango den bere postura. Alboko albistetan, gaztez osatutako herrigi talde nafar batek bere lehen diskoa aurkeztuko du. Nafarroak emakumezko elitezko 2 txirrindula txapelketa hartuko dituela eta latasak lasterketa bat irabazi duela tximista batek joarren. Argazki nagusian berriz, Adrian López Osasunako jokalari berria ageri da ume batekin argazki bat ateratzen. Talderako errefortzu garrantzitsua dela komentatzen du egunkariak. Beste albisteetan, ustelaren 7ko eraso sexualaren ustezko autorea atxilotua izan dela argitzen du Noticiasek. Bestalde, Nafar enpresek 112 milioi aparteko orduetan ordaintzari utzi diotela azaltzen du. Eta azkenik, Nafarroak 40 espezie inbasore dituela argitzen du bere portada nagusian. Gara egunkariko portada aztertuko dugu orain,
Sarek korapiloak askatzeko aukera azpimarratu duela da Gara egunkariko titular nagusia. Gasteizen larun batean manifestatzera deialdia egin dute ere. Alboko albistean, PPk Maroto senatuan moldatu egin du eta Beltran goratu duela azaltzen du. Argazki nagusian berriz, Detroiten ospatuko den demokraten debatearen plato argazkia ageri da. 21 hautagai aurkeztuko dira debatera Alderdi Demokratako hautagai nagusia aurkeratzeko. Alboko albistetan, biolentzia matxista paretutako emakume baten kaleratzea gelditu izan dutela argitzen du Garak. Amazonian behatzaritza lanak Bolsonarok legeztatu nahi dituela zehazten du egunkariak ere. Eta azkenik, murgildutako ekonomiak Nafarroako arkei 500 milioi kendu diola azaltzen du Garak. Berriako azalarekin jarrituko dugu, azaleko titular nagusian, urte honetako 7 hilabetetan lurrak urte osorako beharko lituzken baliabideak kontsumitu direla azaltzen du egunkariak. Bi esagaraga dira, lurra errepresentatzen dutenak bata osorik eta bestea janda. Beste albistetan, musika 15 aldia bihar hasiko da, musika eta dantzekin eta deabru beltzakin. Bestalde, ikusentzunezkoak eta sorkuntza Eusko Jaurlaritzaren kultura planaren barne daude. 21 urte eskatu dituzte sexu erasoengatik atxilotu zuten Donostiako tatuatzailearentzat. Azkenik, San Esteban jaiei buruzko gehigarria ageri da ere. Euskal Herria Irratiko portadarekin amaituko dugu, Zalduan Aranzadik erromatarren bainuetxe baten arrastoak aurkitu dituela azaltzen du. Ferminek Sanferminetan irisgarritasun arazoak salatu dituela eta Itaroako zinema zuzendaritza epaile aurrean egongo dela ageri da azal nagusian. Goazen orain aste honetarako agenda errepasatzera. Gaur gaueko 10:00etan Zinema Gauak zikloan Arpetarra film ikuskizuna ikusgai egongo da Mendillorreko Lakuko Parkean, sarrera librea izango da. Biharko egunean King Sapo taldeak kontzertua eskiniko du Meson el Caballo Blancon, arratsaldeko 8:00etan izango da eta sarrera ere librea izango da. Ostiralean berriz, Charles Chaplinen zinema zikloaren baitan Luces de Ciudad filma ikusgai egongo da Civibox Kondestablen arratsaldeko 8:00etan, sarrera libre izango da. Ostiralerako ere, Zinema Gauak Ferdinand film ikuskizuna egongo da Etxabaikoezeko parkean. Gaueko 10:00etan izango da, sarrera librea. Gaurko eguneko albiste nagusiak azalduko ditugu orain. Etxauriko albisteekin hasiko dugu albistegia. Bihar hasiko dira Etxauriko igeriketa kurtsoak. Abuztuak 1, 2, 5 bederatzi eta 12 14 arte izango dira kurtso ikastaroak. Arratsaldeko 4:00 4:30 arte eta 4:30 5 arte iraungo dute. Etxauriko udaletxean izena eman dutenek posible izango dute ikastaro hauetan parte hartzea. Beste albistetan berriz, Etxauriko udalak euskara ikasteko diru laguntzak eskatzeko deialdia ireki du. Etxauriko udalak euskara ikastaroak, barnetegiak eta ikastaro trinkoak egiten dituzten ikaslei diru laguntzak emango dizkie. Etxauriko udalean erraldaturik daudenentzat izango dira diru laguntza hauek. Horretarako, dokumentazioa aurkeztu beharko dute interesatuek eta irailaren 27 arte daukate epea formularo guztiak aurkezteko. Galarko zendeako albisteekin jarraituko dugu. Aste honetarako eta datozen asteetarako joan eta etorri autobusa egongo da. Larunbat honetarako, Lizarrako festetarako joateko intentzioa duten pertsonek joan eta etorri autobusean joateko aukera daukate. Gaueko 12:00etan irtengo da autobusa eta goizeko 8:00 eta 4:00etan itzuli egingo da. Bileteak 5 euroko osatuko ditu eta adin gutxikoek gurasoen baimena deskargatzeko aukera dute Galarko zendearen webgunetik. Datozen asteetan Agoitz eta Tafalla izango dira joan eta etorri autobusaren helmugak. Eguesibarreko albisteei emango diogu paso. Musiketan zikloaren 4. edizioa hasiko da abuztu honetan.
Abuztuko ostegunetan zehar kontzertuak egonen dira Egoesibarren, bihar abuztuak 1 hasiko da zikloa mariachi talde batekin Gorraizen. Sarriguren eta Egoesen izanen dira hurrengo zitak, abuztu amaiera arte irango dutenak. Rock, jazz eta country estiloetako taldeek osatzen dute programazioa, Egoesibarreko udalaren webgunean kontsulta daiteke kartel osoa. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Bihartik aurrera, Gaztediaren etxeak bere zerbitzu guztiak eskainiko ditu. Abuztuaren 1 ostegunean bihar hasiko dira uztaileko hilabatean itxita egon diren zerbitzu guztiak Gaztediaren etxean. Zona Ziber eta Iruña Gate Gazte Maker Space berriz ere arituko dira abuztuko ordutegian, atxaldeko 5:00 arte. Bestalde, kafetegia ere irekia egongo da, arratsaldeko 5:00 gaueko 10:00 arte ere. Kondestable jauregian Charles Chaplinen zinema zikloak jarraitu egingo du. Luces de Ciudad filma proiektatuko da ostiral honetan Kondestable jauregian. Atxaldeko 8:00 hasiko da filmaren proiekzioa eta pelikula ikusi nahi duten pertsonek gonbidapenak doakoak hartu beharko dituzte ordu bat lehenago. 1931an estrenatutako filma da honako hau eta Chaplinen film luzerik ezagunetarikoa da. EH Bilduk abstentzioa emango du Maria Txibite presidente izan dadin. Alderdiak egindako kontsultan parte hartzaileen 75%ak abstentzioaren aldeko botoa eman zuen. Halaxe adierazi du Adolfo Arrezek goiz honetan eta Bilduren postura izango da ostiral honetan inbestidura debatean. Gauzak horrela ez ustekorik ez balego, Txibite Nafarroako presidente berria izango da. Azkenik, Foruzaingoak ustelaren 7an egondako sexu erasoaren ustezko autorea atxilotu du. Komunikatu batean adierazi duenez, ikerketa lan handiaren ondoren Foruzaingoak ustezko autorea identifikatzea lortu zuen. Ustelaren 25an identifikatu zuten eta hurrengo egunean eman zen atxiloketa. Giro lasaia izango dugu gaurkoan tarte eguzkitsuekin, oraindik ere lainoak ikusiko ditugu batez ere goizean. Baina gutxituz joango dira orduak igaroala. Era horretan, arratsaldean goi laino batzuk soilik agertuko dira. Goizean haize ahula ibiliko da norabide finkorik gabe eta arratsaldean ipar-ekialdetik joko du. Temperatura maximoak pixka bat igoko dira eta 22 eta 25 gradu artean ibiliko dira. Ostegunean giro nahasigoa eta ezegonkorragoa espero dugu, zeroa lainotuta egongo da eta euria egingo du. Zaparrada botako ditu nonahi eta ekaitzak ere jo dezake. Lurraldearen ekialdean espero dira prezipitaziorik handienak eta zaparradak mardulak izan litezke bertan. Litekena da goiz amaieran edota eguerdi inguruan une lasaiagoak eta aterrune luzeagoak izatea. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Beno, orain magazineko bigarren partera iritsi gara, esan bezala, bi elkarrizketa dauzkagu programatuta gaurko egunerako. Alde batetik, Sandra eta Jokin etorri dira, Euskal Herriko Kaba Federazioko kideak dira, eta kirol honen inguruan hitz egitera datoz, eta bestalde, Katrin Setuen etorri da ere, Geharte enpresako kidea da, eta Nafarroako ardoren ibilbideari buruzko kanpainari buruz hitz egitera dator. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin.
Gainera, uztaila eta abuztuan haurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Katrin Setoin daukagu, Giarte enpresako kidea da eta Nafarroako ardoaren ibilbidearen barnean lan egiten du eta pixkat ere proiektu honi buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Katrin. Kaixo, moduz. Zer moduz zaude? Ondo? Oso ondo, bai, eskerrik asko. Igual pixkat urduri telebistan egotagatik? Bai, beti, bai. Bueno. Baina gustora sentitzen naiz, espero dutena ondo joango dela. Zu lasai zeren azken finean, ez dutak izun gozei buruz hitz egitera zatoz, orduan, erosotasunez hitz egingo dugu. Lasaigarria. Kontiguzu pixkat ere, Nafarroako ardoaren ibilbide proiektuaren barnean zaude lanean. Kontiguzu zer da proiektu hau edo enpresa hau? Bueno, Nafarroako ardo ibilbidea produktu turistiko bada. Orain dela 13 urte sortutakoa, 2006 garren urtean. Garaian, Nafarroako erdialdeko patzuergoa Nafar gobernuarekin burutu zuten proiektu hau, nolabait zonaldeari turistikoki bultzada bat emateko, ez? Momentu hortan, Nafarroako ardo ibilbidea, Nafarroako erdialdea hartzen zuen bere gain besterik ez. Eta hori proiektuan nolabait esateko erdialdeko patzuergoa burutu zuen. Eta sortu zenetik, esan dezakegu, 3 zutabetan oinarritu zela. Alde batetik, ardogintza sektorea, nola dian upategiak, ardo dendak eta bar, turismo sektorea, nun biltzen garen elkarte baten bidez bilduta gauden ostatuak, jatetxeak, turismo enpresa eta bar, eta garrantzitsuena eta 3. zutabea lurraldea, ez? Patzuergoak eta patzuergoak biltzen dituzten udalak. Bai, eta bertan ere hainbat enpresa zaudete lanean, ez da? Zure enpresa Giarte da, baina beste hainbat ere daude bertan, ez da? Hori da, proiektuak aukera ematen du sektore publikoa eta pribatua batzea. Bai, guztion artean, nolabait ardo naparrari bultzada hori emateko. Sektore pribatuan gaude turismo enpresa anitzak, ostatuak, jatetxeak eta bar. Eta gero sektore publikoan, eta upategiak ere pribatuan, eta sektore publikoan udalak, Nafar gobernua eta ardo kontseilua. Zuek zehazki hasieratik egon zineten proiektu honetan bertan lan egiten edo geroago? Ez, hasieratik. Giarte sortu genuen 2004an, gure enpresa, bi lankideen artean, gaur egun 30 pertsona, 30 pertsonako lantaldea osatzen dugula gaur egun, eta 2004an. Eta 2006an Nafarroako ardo ibilbidea sortu zenetik, hasieratik hor egon ginen. Eta zer matutako lanak egin dituzute beraiekin urte hauetan zehar? 2006etik honaino gauza asko gertatu dela esan dezakegu. 2006an ez den bateri ohikoa upategiak eta turismo arloa elkarrekin lan egitea. Beste lurraldeetan baude 2006 garren urtetik honaino gertatu dira gauza asko. Garaian ez zen bateri ohikoa upategiak eta turismo arloa elkarrekin lan egitea. Naizta beste lurraldeetan, beste jatorrizko deituretan turismo enologikoa edo ardo turismoa osto landuta eukiarren, Nafarroan ez zen horrela.
Eta proiektuak eman digu aukera elkarrekin lan egitea, eta gaur egun esan dezakegu, gero aipatuko dugun moduan, ardoaren inguruan turistikoki aukera asko daudela, eta ez bakarrik bisitarientzako, baizik eta bertan kokatutak gauden enpresentzako lan aukera asko sortu direla. Gaur egun, zehazki, zein motatako eskaintzak ditu Nafarroako ardoaren ibilbide honek? Barkatu, aipatuko lehenengo, Fiturren gertatutakoa, eta orain, sartzen dut horrela. Bale, lasai. 2006 urtean sortu zen ibilbidea proiektua Nafarroako erdialdean, baina esan beharra dago Fitur nazioarteko turismo azokan Madrilen ospatutako azkeneko edizioan akordio bat sinatu zela, eta akordio hori eman zuen emaitza moduan Nafarroako ardo ibilbideak Nafarroako ardo lurralde osora irekitzea. Akordio horren partaideak edo protagonistak izan zian alde batetik Nafarroako Ardo Kontseilua, Nafar Gobernuaren turismo zerbitzua, 4 patzuergoak, ez bakarrik erdialdeko patzuergoa, baizik eta Sabierreko lurren patzuergoa, Lizarraldekoa ere bai, eta Herriberako patzuergoa, eta haien guztien artean 150 udal biltzen dituzte. Eta hori izango zen sektore publikoa, eta gero sektore pribatuan beste upategi gehiago batu dira, eta ostalaritza arloan entitate gehiago ere bai. Guztiok bat eginda Nafar ardoari bultzada emateko. Eta Fiturreko esposaketa honetan, nolakoa izan zenuten harrera? Oso ongi hartu zintuzten edo nolakoa izan zen balorazio orokorra? Ez, egia esan gertatu behar zen gauza bat da, ez? Proiektua Nafarroako erdialdean sortu zen, Nafarroako erdialdeko patzuergoak burutu zuelako, eta proiektuan hasiera-hasieratik sinetzi egin zutelako, eta lidergoa eraman dutela, eta oso lan ona egin dute, esan beharra dago ere bai, baina berez Nafarroako ardo ibilbidea da. Orduan, logikoki, eman behar zen pausu bat da. Baina, proiektu guztiak bezala, pixkanaka gauzak hartzen ditu, eta hala gertatu da, eta Fiturren oso harrera ona, orain batu diren kide berriekin ere oso ilusioa eta grina nolabait bultzatu dugu, orduan, aurrera. Orain zehazki, kanpaina batean zaudete ezta, ibilbide hau ezaguterazteko, Nafarro osora datzeko, zer notatako ekintzak entretu dituzute adibidez kanpaina honetan? Produktuak Nafarre ardo ibilbideak nahi duena, turistikoki lurraldeetara bultzada hori eman, baina ez bakarrik turismoa naturalki dagoen denboraldian, udaran zehar. Udaran zehar egiten ditugu jarduerak, baina gauzia da urte osoan zehar programazioa edukitzea turismoa desestazionalizatzeko, ezta? Hori da daukagun helbururik importantena edo garrantzitsuenetariko bat. Eta hori dela eta udaran eskaintzen ditugu jarduerak, ibilbideak ematen du aukera oso eguneratuta dagoen turismo mota bat egiteko, nola den bizimodu honeko plazarrak disfrutatzea, lurraldearen paisaia eta ardo kulturara gerturatzea, bertako produktua eta ardoa dastatzea, noski. Eta ez dugu ahaztu behar, ematen den oso gauza garrantzitsu edo importante bat, nola den ondare kulturala ere agerian jartzea, ezta? Orduan guzti hori aintzat hartuta, saiatzen garena da ez bakarrik ardoa nolabait janariarekin uztatzea edo maridatzea, erdaraz esaten dugun moduan, baizik eta beste elementu batzuekin, lurraldeak eskaintzen duen beste elementu batzuekin nahastea edo kombinatzea. Nola dian natura, bertan, beste lurraldeak eskaintzen dituen beste
elementu batzuekin uztartzea edo kombinatzea, ez? Adibidez naturarekin, kirolarekin, edo zeran zait. Aira esko nez, natura, kirola, bueno. Horrokeran hainbat aspektu abarkatu nahi dutela, ezta? Bai, ez bakarrik janariarekin uztartzea, baizik eta lurraldeak eskaintzen dituen beste elementu batzuekin nahaztu. Kirola, musika edo naturarekin. Hori dela eta, aipatu dezakegu, Iruñean ospatzen den Ekainaldera Turmalina musika festivala ardoaren inguruan, baita Baluartean Iruñean eta Tuteran ospatzen den Bino Festa, ardo dastaketak eskaintzen dituela, eta Herriberrin iraila hasieran ospatzen den Mahatz-Bilketaren festa, oso asteburu polita dela Herriberrin, eta Herriberrira etortzeko oso aukera ona ere bai. Eta lako hainbat eta hainbat. San Martin de Unsen ere bai, natura aipatu dugula, Napar ardogorriaren inguruan antolatzen den ibilbide bat, Maiatzalderan, udaberrian, baita oso arrakastatsua izan dela azkeneko 2 edizioetan. Eta gutxinaka, ardoa aitzakia dela eta lurraldeak dituen gauza politak eta erakusgarriak agerian jarri. Horrean, hainbat kokalekutan egongo zarete, zuen proiektua ezagutarazten eta jendeak ere hori ikusten eta loko gauzak egin dituzten ikusteko, ezta? Hori da, eskaera guzti hau edo Nafarroako ibilbidearen informazio gehiago jaso nahi izan ez gero, bago webgune horri bat, nola da, helbidea irubebikoitz.rutadelvinodenavarra.com. Turismo bulegoak Nafarroan ere paper garrantzitsua betetzen dute, arlo honetan, informazioa beti oso eguneratua eskuragarri daukatelako. Eta gero, enpresa bakoitzean, webgunean edo sare sozialetan edo danok bat egiten dugu edozein gertatzen den edozein eventu edo gauza publizitatea emateko. Eta pixkate elkarrizketaria amaiera emateagatik, proiektu hau segura aski denbora egongo zaretela lanean, baina ez dakite ere tartean beste ideiaren bat okazoten lan egiteko prozesuan edo oraindik ere proiektuan zentratu nahi zareten eta gero ja ikusiko zute etorkizunean nola izango den proiektuaren zabalguntza edo beste ideiaren bat egituko zuten. Hori da, momentu hortan gaude ez, proiektuaren zabalguntzan. Orain gainera gertatu den handiputzarekin edo ampliazioarekin momentua da gauzak ondo oinarritzeko eta turismo eta ardoa bultzatzeko aldi berean. Turismo arloan aukera bada, lanpostuak sortzen direlako eta lurraldearentzako oso ona delako, baina ardoarentzako ere bai aukera izan behar du. Badaude Espainia arloan, ez dugu aipatu, baina Nafarroako ardo ibilbidea Espainian dagoen, Espainiako ardo ibilbide sare batean barne dago, eta horrek Ture Espainia ziurtatzen du, beraz kalitatezko produktu bat ari gara. Esan nahi dudana da, ardoak eta upategiak oinarrizko jatorrizko deitura barnean egon behar direla eta beste enpresak ere bai ziurtatutak egon behar gara, kalitate hori eskaintzeko. Orduan, hori kontsumitzailearentzako kalitate berme bat da eta ardoarentzako ere izan behar du aukera gure Nafarroako ardoa promozionatzeko. Ez bakarrik ardo gorri naparra itzela dela eta beti oso ezaguna izan dela, baizik eta ardo txuriak eta beltzak beste jatorrizko deitura batzuetan bezala, Nafarroan ere oso lana oso ona egiten ari direla upategietan, bai upategietan eta bai magatxondoetan, eta hori ere agerian jarri behar dugu danon artean, kontsumitzaileak hori baloratu eta pizkanaka bere leku hori eman diezaiogun, ez? Katrin, ez dakite beste konture materialean galditu den edo
Ja, ase geratu zaren esan duzu guztiarekin. Nigane bai, dano gonbidatu gure lurraldea ezagutzera, ardoa aitzakia dela eta ongi etorriak izango zaretela. Mi eskerren etortzeagatik, espero dugu kanpaina oso ondo jotea eta beste momentu batetan etorri nahi baldin baduzu, ongi etorri emango dizugu. Bale, esker zuei eta nahi duzutzen arte. Eskerrik asko. Bai, aio. Abuztuaren 10ean larunbata Erdi Aroan murgilduz, Enkart herrietatik iritsiko da Burdina Urdazubira. Artisauak egun guztian zehar, haur jolasak, zikiroa. Abuztuaren 10ean larunbata Urdazubin, Burdin eguna. Arratsaldeon, esan bezala gaurko elkarrizketatuak eta dauzkagu gurekin, Sandra eta Jokin dira, Kabat Euskal Herriko Federazioko kideak dira eta kiroleni buruz hitz egitera datoz eta dauzkaten erronkei buruz. Arratsaldeon Bikote, zer moduz? Arratsaldeon. Eskatu urduri igual? Pixka bai, ni behintzat bai. Lasai zen, entzobestuko garazo eta kizuten gaiei buruz eta batez ere, etorrezarete, zuen taldea ezagutzera eta ingoenitza egitera, ezta? Konta iguzu pixka bat, Kabat kirola zertan datzan, beste kirol baten antza dauka edo nondinoakoak konta iguzu, Sandra? Kabat modalitatea kickboxingen antzekoa da, baina ezberdintasuna izango litzateke belaunak baita erabiltzen direla, eta gero beste kolpe batzuk daude, baina batez ere belaunarekin erabiltzen dela baita ere. Eta zenbat urte dara matzazu zuko adibidez praktikatzen? Duela 4 urte edo hasi nintzen, eta lehenengo urtean bakarrik entrenatzen aritu nintzen, eta gero ja bigarren urtetik aurrera konpetitzen hasi nintzen, eta orain arte baino 4 urte. Eta horren arte zen moduz esperientzia? Oso gustora, bai. Eta zu Jokin adibidez, zenbat urtera matzazu kirolonetan? Kirola praktikatzen nahiko urte, eta proiektu honekin proiektu berri bat da, orduan pare bat urte ez geha jaitzen. Kabataz izan 80 hamarkadan, Japonian, tipo batek asmatu zuen, eta orain geroz eta gehiago gure lurraldean edo moda bezala ari da behintzat. Eta handik aurrera guk nahi duguna da pixka bat kirol hori euskeraz praktikatu eta euskera ere mundura zabaldu kirolaren bidez. Adibidez, iaz zehazki Euskal Herriko Federazioak munduko txapelketan parte hartzea izan zuen aukera, ezta? Bai, badago munduko federazio batek herrialde bezala onartzen gaitu eta gonbidatu ziguten urrian Rigara jutea. Esan bezala azten nahi geha, orduan oraindik ez daukagu diru laguntzarik eta bat, eta 3 partaide, 3 mutil bidali genitun, eta pare bat nomina ateratzien, eta azkenean esperientzia polita izan zen, eta gure helburua ere hori da. Euskal kultura, euskal hizkuntza eta euskal kirolan egiten ditun gure kasuan Kabatekin munduari zabaltzea edo ezaguten ematea. Bertan igual ezagutu izan zenuten norbait Euskal Herriko Euskal Herria ezagutzen zuena edo selekzioa zehazki ezagutzen zuena? Ez gehiegi, baina hor dago ere baita ere kuriositatea eta azkenean aurkezten zea, herrialde bezala jutezea, zure herrialdea ere aurkezten duzu, eta zure kultura eta zure nortasunak eta han ikustea badago. Noski. Aurten nesken taldea joan nahi zauzute edo bilaili nahi duzute txapelketara, ezta? Bai. Bilketa bat egin genuen, gainera oso polita izan zen zatik.
Guk ere ez genuen planteatu konpetizio bat bezala. Egin genuen nesken antzeko bat, gurekin dauden klubak gonbidatu genituen, klubo horietako neska nahi zutenak, etorri zitezkeen, eta, bueno, niri asko gustatu zitzaidan nesken harrera eta nesken erantzuna. Hau, kirola askotan esaten noa, mutilen kirola da, gure aldameneko klubetan igual 150 neskak dira. Eta beti neskak ezagit gehiago eskertzen dute, mutilek baino gehiago eskertzen dute. Eta egun hau konkretuki nire ustez oso polita izan zen, berak bere ikuspegia edukiko du eta esperientzi bezala. Ni egia esan egun hori berak zuk esatezun moduan bizi nuen baita, izan zen oso berezia, neska asko joan ginen eta izan zen entrenamendu moduko bat, baino guztiak elkarrekin, eta aipatuen harrera hon hori baita nabari zen giroan eta egia esan nahiko oso egun polita esan zen. Zehazmeatz, zenbat neska joan nahi duzute edo jotean nahiko zenukete munduko txapelketara orkestera? Lau neska bat, bai. Gustatuko litzaiguke askoz gehiago, baina azkenean pisuen arauera jute geha, pisu asko daude, baina gure kapazitatea eta asko kostata laudia. Azkenean ordaindu behar dituzu hotelak, abioiak, dietak, dena ordaindu behar da. Orduan, juten dana kondizio batzutan joan behar da, kondizio batzutan. Orduan, pentsatze dugu lau aurten ondo jungo diala. Kondizioak aipatu dituzu eta txapelketara jotea izateko diru laguntza kanpaina bat esi duzute, jendeak ere kolaboratzeko, diru eskaintzeko, eta bete ere Euskal Herriko Federazioa bertan egoteko, ezta? Claro. Azkenean, momentuz, hasten nahi geha, ez geha ezagunak, hasierak ez dira errasak, gaizki dago esatea, baina gure poltsikotik jarri dugu dirua. Eta, azkenean instituzioen laguntza, Euskal Gobernuaren laguntza, kirolarientzat laguntza, enpresen laguntza behar dugu. Zerbait hasi geha jasotzen, lagun batek dauka Aratzerretegia adibidez, horre jarri dute. Zabaleta nahiak adibidez nahiko ezaguna dira, horregatik aipatzen ditut. Ikastolaren bat, enpresaren bat, eta azkenean hori behar dugu, finantzatzea behar dugu. Eta gutxinaka lortuko izen dute, zuretzat adibidez Andrea, zer suposatuko luke munduko txapelketan parte hartzea? Niretzat aukera ikaragarri bat da, esperientzialdetik ere kirol honetan hasten jarraitzeko eta esperientzialdetik ikaragarria da. Munduko txapelketatera jutea, imaginasak izun bezala, gauza oso handia da. Eta gero baita Euskal Herria ordezkatzeko aukera ematea eta oso polita eta berezia da, batez ere berezia esango nuke. Ikaragarria izango litzateke bai. Pixkat ere, komentatu nahiko nuke, kirol ezaguna den arren, munduko txapelketa egiterako, azken filan ezaguna den kirola izan behar da. Hala ere, beste kirolekin konparatuz, ikusten duzue desberdintasunak dauz dela, bai diru laguntzen kontuan, bai laguntzak ekonomikoak edo eta estadioak eta... Bai, kirola azkenean, kirola hau beti erlazionatzen da violentziarekin edo, ez? Azkenean, kirola hau oso kirol garbia da, berak burruka egiten du pertsona batekin, eta bukatzen dutenean lehenengo gauza da, besarkada bat. Askotan ere, konpetizioaren ondoren, dutxatuta bar, eta gero zerbait hartzea juten geha deno batea. Hau kirol bat da, kirol garbi bat da,
kontaktukoa da, bai. Azkenean kirola egiten dezunean, kirola egitea oso ondo dago, baina konpetitzen dezunean irabazi nahi duzu. Bueno, zerbait normala da. Eta baino beti errespetuz. Osea, nire ustez oso kirol, ez dakit nola esan, garbia da. Bera harrinean egoten da, berak esango dizu zer sentitzen duzun edo, baino... Nik igual hitz batekin definitu beharko banuke umila esango nuke. Azkenean zu konpetitzen zaudenean eta borrokan zaudenean, azkenean bai borrokan zaude, konpetitzen zaude, baino gero beti dago umiltasun puntu hori eta nahiz eta beste pertsona zure aurkaria esan edo Jokinek esan duena, borroka ondoren lehenengo gauza bion arteko besarkada bat da eta azkenean bai, umila esango nuke. Umila eta errespeta dago beti, azkenean zu irabazle izan zaitezke, bai, galduta gero, baita ere azkenean ikasten duzu. Eta aurrean daukazun pertsona bada, eskertzen diozu, berarekin ikasi dezulako, galdu arren. Osongi. Eta adibidez, Sandra, ikusten duzu edo sumatu izan duzu kiroletan gizon eta emakumeen arteko desberdintasunak egon direla? Nik uste dut desberdintasunak beti egon direla, baina bai orain neska asko daudela, bai entrenatzen, konpetitzen igual esain beste, baina entrenatzen behintzat neska asko daude. Eta bai, diferentziak daude, bai, baina nik uste gero eta gutxiago nabaritzen dela, entrenamenduetan eta... Eta publikoak nola ikusten duzu neskentzako tratua, adibidez? Harreraren aldetik edo, nik ez dut diferentziak horrela sumatu egia esan, nire aldetik behintzat ez. Hori oso albiste hona da, ezta? Bai. Bueno, hori da normala, esan nahi dut. Azkenean kirolaria dira, neskak edo mutila kirolaria dira. Guretzat denak berdina dira. Adibidez oain gutxi gora bera gure kirol erakunde honetan edo uste gutxi gora bera dela 40% neska dira. Konpetitzen gutxio daude. Hori egia da, baina, pixkanaka animatzen ari dira, hori beraiek hautatzen dute, ez dugu ezer esaten, beraiek igo nahi dute, igotze dira. Eta, horrela gabiltza. Eta bezket igual, elkarrizketaria maiera emateagatik, munduko txapelketaz geroztik beste proiektuetan parte hartzea animatuko zarete edo animatzera esan dizute? Bai, hain ari gara, hasieran gaude, orduan gauza askotan gaude, asoziazio bezala hasi ginean, Jon Redondorekin egon ondoren, orain Kirol Elkartea gea. Kirol Elkarte bezala orain ari gera, behiratzen ari gera, guk azkenean Euskalduna gea. Nahi ditugu, 7 lurraldeentzako lizentzi bat atera. Hortan lanean ari gea, seguruekin hitz egiten eta horrelakoak. Azkenean, ez da gauza politiko bat, baina guretzat Euskalduna dena gea. Eta diasporakoak baita ere, sartzen ditugu, onartuak dira. Hori izango litzateke orain gertuen daukagun proposamena, munduko txapelketara jutea, gure lizentzi propioa ateratzea, eta gero ere atzo gertatu zitzaigun gauza bat, ari gera baita ere Kauno Japan edo Kabat Japan markantzeko bada, eta beraiekin elkarrizketetan ari gera, igual Euskal Herrialdean munduko txapelketa bat ere gustatuko litzaiguke antolatzea. Eta bestalde atzo dei bat eduki dugu, eta hortan gaur lanian norbait egongo da hortan, Europa mailan eskaini digute txapelketa bat antolatzea.
Orduan hortarako bai, ja behar dugu udaletxeren bat proiektuan sartzea, zergatik diru asko da, instalazioa jartzeko, dirua emateko, hitz egiten ari gara adibidez, gutxienez, 300 pertsona etorriko liratekeela konpetitzera. Horiez aparte, bere familiarrak, jendea mugitzen duzu, orduan hortarako guk esperientzia badaukagu, gure kluben artean badago jendea horrelakoak antolatzen esperientzia daukatena, orduan gaitasuna badaukagu, baino behar dugu udaletxeen edo norbaiten laguntza ekonomikoa eta infrastrukturak egiteko. Mikote, mila esker hona etortzeagatik, espero dugu dena ondo ateratzera, bertan parte hartzea, irabaztea batez ere, eta zorte hona padizuegu, proiektu honetan. Mila esker zuei, arretagatik. Eta mundu guztia animatzeu, kaba eta kirol lasai hau praktikatzea. Eskerrik asko. Zuei, mila esker. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hori egoteagatik. Gaurko eguna, magazina egiten dugun azken eguna izango da, irailean bueltatuko gara, baina abuztuan zehar beste motatako programetan ikusgai egongo gara. Orain, artearen ibilbideko irudi batzuekin utziko zaituztegu eta plazarako kideekin eginiko elkarrizketa utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.